Gure ikuspegiko adimen urritasuna duten pertsonek bermatua izan behar dute edozein herritarrek duten eskubide berdina, da berdintasuna, eta aukera berdintasuna eta ez baztertuak izatearen bermea izan behar dute. Eta horretarako behar-beharrezko ikusten dugu 3 alorretan jardutea. Batetik dago hezkuntza mundua, jakina da adimen urritasuna duten pertsonek askotan zailtasun bereziak izaten dituztela hezkuntza modu normalizatu batean garatu ahal izateko, beren hezkuntza prozesua, eta hor ikusten dugu behar-beharrezkoa dela sakontzea, beren espezialista gehiago jarriaz, zein urritasun duen atzemateko. Askotan diagnostikoa berak egiten du lehenengo akatsa, eta beraz, ezinbestean oso importantea ikusten dugu lehenbaien atzematea zein urritasun duen gero eman behar zaio laguntza personalizatua izan dadin eta pertsona horrek bere garapenerako behar duen laguntza zehatza eman dadin. Beraz, diagnostiko on bat egiteko espezialista gehiago jartzea eskatzen diogu hezkuntza sailari. Gero bestetik dago lan merkatuan txertatzeko aukera berdintasuna ere bermatu behar dela iruditzen zaigu, batez ere 2 norabidetan egin beharko litzake. Batetik nolabait adimen urritasuna duten pertsonak kontratatzeko laguntzak esarriz, modu fiskalean edo beste modu batean laguntzak emanez adimen urritasuna duten pertsonak kontratatzen dituzten enpresei, eta nola ez enpresak bereziak, gurea bezalako enpresak sustatu beharra ikusten dugu, orain badaude eta ondo ikusten dugu, baina zentzu horretan uste dugu inbertsio publikoa handiagoa egin daitekela eta egin beharko litzakela. Eta 3. zerbitzu sozialak. Guk hor betidanik azpimarratu dugu, oroar, zerbitzu sozialetan askoz ere inbertsio publiko handiagoa egin beharra dagoela, etorkizuneko erronka zerbitzu sozial askoz ere inbertsuagoak izatea da, adimen urritasunaz gain, gero eta behar gehiago dagoen gizarte batean gaudelako, besteak beste gizartearen sartzeak horrela garamatzalako, eta zentzu horretan ere ikusten dugu beharrezkoa dela ahalik eta zerbitzurik zabalenak ematea, nolabait alden neurrian behintzat zerbitzua bera pertsonalizatu izan dadin eta bakoitzaren beharrei egokitu daiten, eta ez alderantziz, ez pertsona egokitu zerbitzu sozialetara, baizik eta zerbitzu soziala pertsonetara. Eta bukatzeko esan, benetan, iruditzen zaigula zorionak emateko lan bat egiten ari zaretela, zuek bezalako elkarteek bidea ireki dute gero administrazioak eta erakundek egin beharreko urratsak zeintzu diren jakiteko, eta besterik gabe eskerrik asko egiten duzuen lanagatik eta animo.